Egun on Odei, Euskadiko larrialdiak koordinatzeko zentroan gaude, Txurdinagan, eta gurekin da Ricardo Ituarte, Jaurlaritzaren larrialdi eta meteorologia zerbitzuko zuzendaria. Egun on, Ricardo, egin berri duzue proba, zer nola joan da proba hori? Zer gailu batzuetan jo du, soinua, alarma hori entzun dugu, beste batzuetan, ez? Horrela da, froga bat zen, frogatu dugu eta aztertu behar ditugu emaitzak, eta zentzu horretan, ondo joan dela esan dezakegu, baina emaitzak aztertu behar dira. Teknikarloan badakizu beti daude gauzak aztertzeko. Beste probarik edo egingo den badakizue? Momentuz ez dakigu. Aztertu behar ditugu emaitzak eta beharrezkoa bada egingo dugu, nola ez. Nire telefono esate baterako joka hasi da, alarma soinu hori entzun dut, oharra ere bai, eta oharrean argi jartzen zuen, hau ez dela alerta egoera benetazkoa, hau da simulazioa edo proba bat dela, hori herritarrei jakinarazteko. Zein kasutan aktibatuko da horrelako alerta sistema mota hau? Zein egoeretan? Egoera larrietan, larrialdi hondamendietarako pentsatuta dago, larrialdi handietarako pentsatuta dago, adibidez, uholdeak, sute handia, ihes kimikoak, baina beti biztanleengan eragina daukan egoeretan. Oraindik ordea, data jakin bat ez dauka honek? Ez dakigu, frogetan dabil sistema, lurralde guztietan, eta ja frogak amaituta jakingo dugu data. Espero dugu ahalik eta lasterren izatea, baina aztertu behar dira datuak eta frogak gaur ikusi dugun moduan. Beste erkidego batzuetan ere egin dituzte probak, gaur bertan beste toki batzuetan ere bai. Esan beharra dago hala ere, Euskal Autonomia Erkidegoan esate baterako 2020az geroztik bazela beste aplikazio bat, horrelako hartarazpenen berri ematen duena, ez da? Bai, horrela, hasi ginen alderantzizko bat-bat-bi sistemarekin, eta sistema horretan gure aplikazioan dago, bat-bat-bi sosdeiak aplikazioan, eta hori da errekesito bakarra. Horregatik, gonbidapena luzatzen diogu poblazioari gure aplikazioa bere mugikorrean izateko, oso erabilgarria izan daitekelako. Bateragarriak izango dira bi zerbitzuak. Bai, guztiz, osagarriak dira, eta bietan egongo gara, eta espero dugu bidea ona izatea, bai. Mila esker, esan dizuegu gaur simulazio proba eguna zela hemen, Txurdinaga, Begoña eta Otxarkoaga auzo inguruan, bertako abisu eremu horretako antenekin konektatutako gailuetara mezu bat heldu zaigu, batzuei bai, beste batzuei ez, mezu alarma soinu bat entzun dugu, ohartarazpena ere bai, guzti hau simulazioa dela, eta esandakoa probak egiten ibili dira, eta ikusiko dugu noiz jartzen den martxan.